Kaixo kooperatibista. Hau Begoña da, baina Jesus, Mariaje, Koldo zure aita edo amama ere izan liteke. Guk bezalaxe, gauzak oso argi dauzka. Bere erritmora bizitzen jarraitu nahi du. Erosketak, kafeak, bazkariak, orain ordea, bihar jomi esker, itziarrekin egiten ditu hauek guztiak. Bihar, Mondragonen muinean jaio eta hazi den proiektua da. Gure zaharren zaintzak partekatzeko, beraien medikuaren bisitekin laguntzeko, konpainia egiteko edo haien egunerokoaz disfrutatzen jarraitzeko. Elkarrekin, zuen beharretara egokitzen den zaintza ibilbidea sortuko dugu zure etxera bisita eginez, beharrak aztertuz eta hauei erantzuna emanez. Egungo zaintza sektorearen evoluzioa gara, konfiantzazkoa, bertakoa, pertsona erdigunean jartzen duena. Bihar, hobeto bizi, behar duzun zaintza, klik bakarrean. Deitu idatzi edo informa zaitez bihar.coopen. Martxan gaude.